Kaixo eta ongi etorri jakidunera. Gaurko bideoan, infinituken infinitu indeterminazioa ikusiko dugu. Limite hau egin behar dugu. Infinituken infinitu indeterminazioetan, erroak badaude, konjukatua erabiliko dugu erroak kentzeko. Orduan, biderkatu eta zatitu behar dugu, bider bere konjukatua. Konjukatua da, erdiko signoa aldatzea. Zertarako egiten dugu hau? A-ken B, A-gehi B, bai, batuketa biderkenketa, berreketaren kenketa egiteko. Kontu zibili, limite hitza idatzi behar dugu beti, bai, eta orduan orain. Hemen geratzen da, iza berbi gehi iza, minus iza berbi gehi bi iza. Edo jarri parentesia, edo kontu zibili, signo hau aldatu behar duzuelako. Bai, eta behan, utzi erroak berdin. Hau ez da izango arazoa plus dagolako. Vale. Iza berbi minus iza berbi joaten da. Eta hemen daukagu minus bi iza. Erro iza berbi gehi iza. Gehi iza berbi gehi bi iza. Bai? Hau kalkulatzeko. Sartuko dugu infinitoa eta zer gertatuko da. Maila berdinak edo ez dira berdinak. Infinitu zati infinitu limitea polinomioaren mailaren arabera. Hemen da bat, eta hemen errokarratu bi izango da bat ere. Orduan, maila berdinak badira koefizientearen zatiketa. Hemen erro bat izango da, eta hemen beste erro bat daukagu. Orduan, minus bi zati bi, hau da, minus bat, eta hau izango da, limite honen soluzioa. Hau izan da dena, mila esker ikusteagatik eta gogoratu, sare sozialetan eta blogorrian jarraitu jakindun.